energia komunitate bada. Herrin sortu zana, nolabait herri impulso edo ekinbide batetik sortu zana, udaletxearen laguntzarekin eta Hernani burujabe mugimendu zabalago horren esan ezagun itzalean edo baitan. Bai? Eta helburuak komunitate bezala ulertu behar dudala azkenean herritarrak elkartuta sortzen dute komunitate bat, forma juridiko batekin edo bestearekin, eta bide bat egiten dute energia sortzeko eta energia jasotzeko. Energia berriztagarriak, beti ere. Orduan, helburuak bide hortatik dijoaz. Helburua dira, energia sortzea eta energia hori herritarrengana iristea. Herritarrengana esku jartzea. Beti ere, balio batzukin. Orduan, balio horien artean, eta hori oso errotuta daukagun zerbait da hasieratik. Beraz, balio horiek badira energia ulertzea eskubide sozial bezala, gizarte eskubide bezala ulertzea. Zentzu horretan, pobrezia energetikoari ere laguntzea, pobrezia energetikoa gainditzen laguntzea, komunitatea indartzea, baita ere nolabait agente ekonomiko gisa eragitea, ehun ekonomikoan, eta beste balio batzuk oso zeharkakoa direnak eta dauzkaguna da bat parekidetasuna, berdintasuna eta parekidetasuna, eta beste hasieratik euskararen normalizaziorako agente izatea. Momentu honetan 400 inguru bazkidetuta daude, eta gu forma juridikoa hartu genuen kooperatiba, eta 4 edo 5 urteko ibilbidea daramatzagu horrekin, eta zenbat... Bazkidea ditugu herritarrak, batetik, administrazioa, udaletxea eta auzo udal bat dagoen Hernanin, enpresa txiki batzuk badaude, komertzioak ez? Eta komertzio batzuk. Lehenengoa aurrezpen ekonomikoa, eta bigarrena nik uste dut mugimendu kolektibo baten parte izatea. Ez dakit besteren bat. Lehen esan bezala, euskarak hasieratik geure esan dezagun eratze dokumentuetan, erabakietan eta dokumentuetan txertatutako balio bat da, eta horrela ulertzen dugu. Beraz, horrekin koherente izan nahian edo Enerkonek euskaraz funtzionatzen du. Enerkonek bere egunerako gestioa eta euskaraz egiten du. Dokumentazioa euskaraz sortzen saiatzen da, gero beste arazo batzuk egoten dira, notaritzak eta bestelakoak, baina hori jakina da. Gure bilerak euskaraz dira, bai Kontseilu Errektorea, baita batzarra ere. Eta geure komunikazioa euskaraz da. Elebiduna tartean zabaltzen dugunean herritarrenkana. Funtzionamendua euskaraz da. Erantzuna da bai. Erantzuna da bai. Erreferentzia bada. Euskaraz funtzionatzeak erreferentzia bada. Bizipenak ez dira berdin. Zu hurbiltzen bazara euskaraz agertzen den eta funtzionatzen duen
entitate, komunitate edo elkarte batetara, edo erdaraz funtzionatzen duen batetara. Orduan, Hernani bezalako herri batean, erreferentzialtasun horrek badu nolabait indar, esango genuke, indar sortzaile bat eta indar simboliko bat ere bai. Indar simboliko ere bai. Hori, orduan, alde hortatik, zalantzarik ez. Gero, gestionatu egin behar da. Gestionatu egin behar da. Kudeatu egin behar da, hizkuntza ere kudeatu egin behar da, beste aspektu batzu bezalaxe, bai barne funtzionamentuan, bai komunikazioan, bai harremanetan, eta hor behar diren hizkuntzak erabili behar dira momentuan eta dagokionean, ez? Burura etortzen zait orain esate baterako batzarrak. Batzarrak dira bazkide guzti deitutakoak. Eta hor beti dago zera bat, zalantza bat. Batzarra bat deitzen duzunean, hor batzarkideari komunikaziorako bide eman behar diozu. Hori garbi dago. Eta hor beti dago zalantza zera hori. Nola bideratu dugun hori zera, azken urte hauetan, izan da, deialdia egiterakoan, adiraziz, batzarra euskaraz izango da, norbaitek behar izango balu laguntza edo deitu edo abisatu aldez aurretik eta zehatuko ditugu, jarriko ditugu, bitartekoak zera, itzulpenerako edo bere ondoan jartzeko edo behar direnak, ez? Horrela, zehatu dugu, bideratu dugu. Eta gauza bada, nik hor bi gauza ikusten ditut. Bat, zalantza, hasierako zalantza, ze hori gertatzen da oso maiz eta toki askotan, ez? Eta agian errex jo daiteke, badazpada ingo dugu, erderaz, elebidun, ez dakit zer, bai, olako zeran, ez? Horri aurre egitea eta esatea momentu batean, erabaki bat hartzen dugu. Hori bat. Eta bigarrena, nola gestionatu, nola bideratu, soluzionatu, ez? Ahalik eta ondoen, soluzio perfektorik ez dago, baina nola bideratu. Orduan, bi aspektu horiek badaude. Bazkide kanpainak zabaldu, lortu jende gehiago sartzea gure proiektuan. Eta daukagun instalazioan batzuk martxan eta erdi martxan daudenak bukatu eta geroz eta energia gehiago sortu.